Nik uste dut, hombre, han EAJ oso alderdi, eta alderdi politikoa baina gehiago esango nuke komunitate handi badala, ez da, eta komunitate hortan badaudela noski sektore desberdinak, eta sektore bakoitzean pendulo alde baten abestean dago, ez da, baina orokorrean nik uste dut egindako akatsetatik ikasi dute ederki asko, ala beharrez, eta jarri dutela pendulua berriz ere bueno, historian zehar gehienetan egon den lekuan eta momentu historiko hoietan batzuk identifikatu ditzakegu estan nahi izan ezkeo, baina harakotan beren, nola bere esango nuke, arrakasteik handian alautu izan dute, ez da. Eta da, ba, bizkat, pragmatismoren aldean berriz ere jarri dute, beren ideologiari tinko eutxiz, baina bueno, pues, pragmatismoarekin ba, bizkar beren printzipio egian aplikatuz, adostasunetara heldu nahian, eta ulertuz ba, Euskal Herria ez da bakarrik bereana, baizik eta hemen jende asko bizi da da, jende pentsamoldo oso eta ezberdinetako jendea, paktatzea, ez da, gestio ona egitea, eguneroko arazoetan oinarritutako kudeak eta bat egitea, eta ez galtzea alako amets zeatan, ez? Eta zuzenketa txiki bat egin dutela eta berriz ere pendulua alde hortan jarriz. Ibarretxea